Agur. Ayo. Zer da hori? Zergatik daude guztiak pijama maradunarekin? Ama, esploratzera noa. Ongi da, baina ez joan atearen beste aldera. Kaixo, zein zara eta zergatik zaude hor? Kaixo, ni Esmoel naiz eta zu? Bruno. Zu, etorri, ardoa nahi dut eta. Barkatu. Ez ailekoa gustatzen, ez da umentzako egokia. Nugu ezer egin.